bestela, aurrera, eska, Kaixo, ongi etorri emanaldia. Gaur ikusiko duzuena, kalean bizi diren inguruko ikuskizunak dira. Hainbat kale mota daude. Bizia, ez bizia, festetako kalea, plaza, peatonala, ezaguna, ez ezaguna, Gran Via kalea, San Francisco kalea, Urgoiti pasalekua, Lanbarketa kalea, baina guretzako, ibilbidearena batzuentzat etxea. Ikus dezagun lehenengoa. Estela ikusiko duzu. Kariko de bio, jo. Begira, egon mutiko hori. Zerratu zara. Mutiko, hauna? Etorana! Mai, zuk. Mutiko, etorri hona? Zertatzen da. Kilo da kasu? Ez daukate zer. Eba da kasu. Nire kanito daukate zer, utxi batean, zer. Digaren handiz elkartuko dizu. Haukazu dira, ez? Ez daukate zer, nire eta. Bai da kasu. Eta hau, zera? Janari dako da. Atera? Nire janari dako. 20 euros. Utxi batean, zer. Nire txatu dira. Eta baloia ere bai. Eta ez eskatu laguntza. Bestela ikusiko duzu. Laguntza! Zer esan dizut, Zerez, hau hartu, zerik asko. Ikusiko. Barkatu. Barkatu neska. Non? Gaitik kendu diaz mutilari dirua, Nik ez diot kendu zer. Ipario. Zera, naso bat nago zirenekin. Kendu diaz guztia mutilari, Zora nagoela eta, Zora ez, Buentaremos mutilari, Ez du nahi. Nola ez, dizu egin ezer eta kendu dizu, Ezue! Ipario. Zertatzen da. Kaixo. Opa. Dei bat egin zaigun murtil bateri lapurtu diotela, hemendik. Zerbait ikusi duzue? Ba. Ezer, eta zu ere? Ez. Bale, eskerrik asko. Venga. Eta zurea, zano da. Hola,
Hementxe bertan bueltan emon. Ez du nahi. Poliziari dituko diote, poliziari dituko diote. Bai daukat, bai. Bai. Ziur. Ziur. Tranqui. Gertatu zaizu. No zaude? Estudiante, bai. Sabia, a ver. Hala, segitzen goizterako. Txikia da, orain hartuko dizuk eta gero hospitalera eramango zaitu. Lasai. Lehenengo poliziari deituko dio, bale? Gaixo, pertsona bati zitatu diote San Francisco kalean. Etorri azkar, mesedez. Nahi tortzen gira. Lasai, sakatu. Kaixo, zuzara dituzu mutikoa? Bai. Zer gertatu da? Zitatu diote da. Ondo zaude? Dakizun hori izan den? Pari hori. Hori? Le puta. Ziur. Eretzen zara duzu berarekin? Bai. Vale, eskerik asko. Aizu! Etorri! Zuzu! Irekin, etorri momentua. No zara, mutiko. Etorri. Ara zago kasu, baina mirik ez dut egin, ez? Zu, zerretik zaude, nondik zatoz? Bera, ditutzen. Hotz hartu nuen, itxasontzi batez, eskapatu nintzen, hortiz, eta hemen nago, bakarri, inoro barik, laguntza barik, bibi barik, bakarri. Izan ere bizi. Izan mutzen dut zentro bat, nahi baduzu, lan algara. Baina lehenengo hospitalera lagun zaitu. Torri. Trabajo otra vez. Aurrera da bizitza. Erraika bazkanele ura bezala. Keta, pikula, apuesta, porno, marihuana edo alkolak erakartzen gaituzte. Baina adiktoak bihurtzen da. Bete ezin izan duen zulo bat iristera datozelako. Baina eta une batez betetzen dute bai, ondo gainera. Baina erraika bazkanele ura bezala gainezka egiteak dena zuntzitzen du. Dena akabatzen du. Bizitza bera irten bide gabeko zuzakon batean izatu arte. Eta bizitza. Aurrera bigarrena. Hartu behar dio dela rure, ordaindu behar dio antibestekin batien pura ya. Iretu bariko gara eta barrule ez da galetira. Eski hau.
Zara de eso de mierda eta sartuta. Segur zintu? Irina, txabat, eba zazpi urte gol naiz jokoaren sartuta. Baina entzun izango zura. Ni hasieran zure zara moduliko bat nintzen, baina hasi nintzen asteburuetan festekin eta jokoan eta azkenean bukatu nuen lagunik gabe, dirurik gabe, inor gabe, alkohola besterik ez. Eskerrik asko, Avisa que dice chaval. Claro, bueno, hoy no lo he intentado, no importa ya. Onda la lobita Ville, venga, Makarroiak ditugu alfateko. Ez dut baten bat zaudita karratzen. Jose, hori zaion? Zeiztut ikuste. Txor, egiten du banketan eta mutiko horrekin, protagoni. Da, oso gogora izan ziren berarekin. Eta zuzo bioguna, nahi zuen guztia baten zenion. Ez gara ziko berriro, zer egiten dugu, ez behar ekatik bota gara. Eta zer egin gara genuen, omar mila euro zuzkigun bankutik. Eta bera guztia, eta esan zuen zuela berriro. Aizer izan guen. Guazen gara egitzen. Horretik ikusten badugu zer egiten. Jon! por favor. Zer egiten duzu hemen, tipo honekin eta nola lagundu bat zaitu. Utsi pakean, orain ezin duzu ezer egin. Txoretan genuen horrena zuretzen. Hoberena, begira, banku batean. Pentsatu genuen etxera bueltatuko zinela. Pues... etxetik bota eta gero... Utsi laguntzen, mesedez. Utsi pakean, orain zer proposatzen duzu. Makarroiak ditugu alfateko, zure gustukoenak. Jo, eman aukera bat, jamerekin jatera eta hitz egiten duzu guztia. Ez da momentu da ikusiko gara. Bai. Barka nazo, zemez, bakarrik nahi da momentu horren azuretzat. Baina hemen tokera bat aukago gure zazteko. Itxaron, makarroiak, Bai, gazterekin. nahi duzu zurea gaude. Bai. Bizitzan, dena ez da ona. Puta eta derra. Baina batzuetan gure erabakiek egoera penagarrietara eraman dituzte. Penagarrienak biak etxerik gabe beratzea da. Edo gaindozien arriskua. Edo lagunak galtzea mamutzuriaren kontsumagatik. Eta askotan egoera hartatik ateratzea oso zaila da. Ikus dezagun hirugarrena.
Isildu, inok ez dora hemen egotea. Podemos naiz. Zebe bat dut, jatu. Eta zer izan betatzen zaizu orain? Nire bizitza gorrotu dut, nire burraz beste egin nahi dut. Gazta bat zara, tio. Zeza, enaza bat. Enaza bat? Mantziza bat zara? Gaitxo. Xo, zigarro bat daukazu? Ez. Maria, zer egiten duzu hemen? Merda zero hau? Nik bez. Maria, ez dela nahi, zurri bertzetetek gora gogoratzen zara, ez da? Ez dizut gogoratzen. Marbellara jo ginen uran. Baina esan dizu dara ez dizura gogoratzen. Baietz, lagunak izan ginen Carlosen duate. Zuk ezakizu zer gaiari buruz, orduan izango zaitez. Etxun bazen ez zinateke bere egun. Utxe estai bari, hostia! Zuk ez hartu. Perginto la puta cabeza! Maria, utzi laguntzen ez ez zaitez izan buru gogoratzen. Ez naiz laguntza. Maria, nitaz konfiatu behar duzu. Zuen laguna naiz eta lagundu ginen naiz. Baina ez naiz laguntza, hostia. Eta zer nahi duzu? Bizitzarme oso hemen egon? Baina nahi izan dut hori. Laguna zare zer, Oskar mendik. Joder. Piensa la puta pesada. Eta zuek zelan bukatu zenuten hemen? Ez eixa sola. Kabun dios, kontatu mesedez, ba. Hostias, kontatu zu? Ba, azten naiz nik. Ba, nik hasi nintzen horrek mailako mekanika ikasten. Hori ikasten zenuen? Bai. La mierda. Ba, nire gustatzen zitzaidan. Ba, hasi nintzen eragurekin ateratzen, festetara, pasti batzuk, rayita batzuk, eta azkenean hemen geratu nahi, kalean. Joder, geratu dira. Eta zuek bukatu zenuten hemen? Ez dizu kontatuko. Kontatu, hostia. Ez. Kabuen dios, kontatu. Zergatik. Bani kontatu dudalako. Pesado eres, Bueno, bani enpresa bat neukan, eta enpresari arrakastatxoago bat ezagutu nuen, eta bere festetara gonbiatu zitzaidan, bere jatean, eta hor, droga asko zeuden, eta ni hasi nintzen hartzen, eta egunero kontu bat geratu zen, eta horrela hartu nahi. Ba, zerbait egin gaitzen hori kentzeko. Eta zutxan egingo zenuke, Ba, nire garatzen uste duzu. Drogo txiko dituen? Bai, seguro. Eso ez, ja, hostia! Toion bidea. Utxik esan eta kontatu zurea. Eta zuri zela zela zaizu nire bizitza. Kagoen dios, gu kontatu dugu, kontatu zurea. Ez dizut, eskatu. Basoz pikutera. Ba, eskatzen dugu zorela. Ba, etorri benderkarekin unibertsitatea nintzen, eta... Eta zu, nola gutazaz? Honek jabatzen partaila naiz, laguntzen ator besterik ez. Buena sola, zu ez dugu intermedirik. Barkatu jauna, baina ez ikustu goi noiz ikusi. Bueno, utzi txekitez eta eman janaria ez egotzen nahi. Bai, hemen gabitu janaria eta eraria. Akizioa duzuenez, errehabilitazio zentro batera joan dugu. Egin tu puta madre. Baina ez ditzeken arrela. Respeto. Ez lasai, oituta nago. Ez ez jauna, zuen gatik egiten dugu. Etorri genetik. Baina etorri? Venga, va, puta pesada.